Durangaldea Arratiatik, Mikel Kormenzana, Sigorri Suskisa, Marian Bilbatua, David Cobos eta Meritzel Elgezabal. Berezik ilatza izan da azken urteotan Durangaldea eta Arratiako biztanleen egoera. Enpresak bidegabeki izten zituzten bitartean. Erantzun ona jaso dute ordea. Bertatik ere, Bizkaia osoa aldatzera goaz. Hurbildu daitela mesedez, Meritzel Elgezabal. Danon artean, Bizkaia barria eraikitzen ari gara. Hasierrek eta Arantzak esan daben moduen, inor bazterrean itziko ez dagoan Bizkaia, bizitza duina helburu duen Bizkaia. Urrengo maiatzaren 24an, jauzi kualitatibo garrantzitsua egin behar dugu bide horretan. Dana aldatu nahi dugulako, zuekin, herritarrekin, bizkaitar guztiekin batera. Eredu sozioekonomiko barri bat behar dugu. Hondakinak ekoizteko eta banatzeko era justu batean. Ekonomia gehiengoaren zerbitzura jarri behar dugu. Beste eredu bat behar dugu. Beste fiskalitate sistema bat behar dugu. Justu eta progresiboa, ekitatiboa. Eta hori lortzeko baldintza ekonomikoak behar dugu. Baina eredu aldaketa horrek, kalitatezko gizarte zerbitzu eta zerbitzu publiko indartsuak eskatzen ditu. Eta hori, zerga politika berriarekin lotuta joan behar da, ezinbestean. Gaur egun, indarrean dagoen eredu fiskal injustu eta trampatiarekin amaitu behar dugu. Gehien dekonak gehiago ordaindu dezala. Hori ze da gure ereduaren irizpide nagusia, hortik abiatzen da gure zerga sistema. Zenbat bider entzun dugu, presio fiskal egota ekonomia itotzen zala. Zenbat bider entzun dugu hori? Ba ez, hori ez da egie. Beste eredurik ez zegoela, sinestarazi nahi izan digute denbora guzti honetan. Eta esaten duguna, ez da berba hutsetan geratzen. Europa iparraldeko ereduetara begiratzea baino, ez da horretaz konturatzeko. Hemen ondoan, Gipuzkoan bertan, erakutsi dugu printzipio sozial eta justuetan ezarritako zerga sistema gazaugarria izateaz gainera eraginkorra dala. Diru gehiago biltzen da, eta gero guztion diru hori, gizarte osoan birbanatzen dugu. Lehentasun bezala herritarren interesak jarrita eta ez gitzi batzuen interesak. Queremos cambiarlo todo en Bizkaia. Requerimos un sistema público fuerte para crear empleo digno y de calidad. Y para ello, desde Euskal Herria Bildu apostamos por un nuevo modelo fundamentado en la justicia social. Necesitamos un nuevo modelo fiscal. No queremos el modelo del PNV. Un modelo que no funciona, o mejor dicho, funciona para unos pocos, para los que más tienen, para sus amigos. Necesitamos una reforma fiscal con mayúsculas, en profundidad. Una reforma fiscal que garantice más recursos públicos, en el que más paguen los que más tienen. Ya hemos demostrado en Gipuzkoa que es posible instaurar este otro modelo fiscal. Un modelo más equitativo, donde el sistema fiscal se fundamenta en la progresividad. Donde las grandes fortunas tributan por toda la riqueza que generan y que tienen. Donde al defraudador no se le jalea ni se le defiende, sino que se le persigue con eficacia. Se acabaron los privilegios en Bizkaia. Eta ez hori bakarrik. Kutxabanken inguruan gertatzen ari den guztiarekin agerian geratu dan bezala, Espainiatik datorren oligarkizazio joerarekin amaituko dugu bebai. Bestelako finantza sistema eraiki behar daukagu. Publikoa eta soziala. Herritarren zerbitzura egongo dana. Ekonomia erreala lagundu eta bultzatuko duena. Abogamos por un sistema financiero propio, que esté al servicio de los intereses reales de la ciudadanía, de la sociedad de Bizkaia y de Euskal Herria. Un sistema financiero propio que apueste por la economía real y no especulativa, que apoye a las familias y a las pequeñas y medianas empresas de nuestro territorio. Un sistema financiero propio que ayude a crear empleo de calidad. Gero eta gitxiago falta da, elkartasunean, oinarritutako Bizkaia barria eraikitzeko prozesuan eman beharreko urratsetan jauzi bat emoteko. Hemen zaudeten guztion eta hemen ez dauden beste milaka lagunen laguntza, bultzada eta lanarekin lortuko dugu. Gora Bizkaia eta gora Euskal Herria Bildu.